Euskal Herriko hegoaldean, Arabako mendialde lehorrean goratzen da zerura bidean harro eta zuzen Cruz del Castillo. Zabaldi arrearen erdian, lurretik ihes egin nahi balu bezala, ipar eze berdea eta ego idor horia modu hain nabarmenean bereizten duen mendirik ez da izango gure herrian. Gaurko pausuak Cruz del Castillon emango ditugu. Egun sentia polita, Oso. Zuzenen gaina bat, Baina gero eguzki hori jarriko da hor goian da. Ja. Apa, egunon, Ana, bimuzu, Bueno, ondo, txakurreta guzti, Oi. Egunon, Momentu honetan 6 hilabeteko haurdun nago, eta mendiak egia da ondo sentiarazten haula, eta ni ondo sentitzia ona ere bain ere umiatzat. Izango ez da ona mendia, guztiontzat gainera. Egunon, no? Bai. Nire aizparen gaixotasunarekin ikasi duguna da bizitzaren momentu danak aprobetxatzen. Bizitza zukutzen dakien lagunik ere, ez zaigu falta gaurko txangoan. Nei tokauzat arazo asko superatzea, eta guain mendian kristona disfrutatzen dut. Eta horixe da gure asmoa ere, gozatzea. Gaurko kuadrillan ordea, denetik daukagu. Gaur gure kabuz eramango dugu ikatxa eta patata Arabar Errioxara, eta bueltan, ardoa edo ekartzen dugu. Ardoa ez dakit ekarriko dugun menditik itzuleran, Cruz del Castillotik, ardoak eman ohi duen bizipozarekin bueltatzea da orain gure asmoa. Goizean goiz abiatu aurretik. Ondo ba, momentutxoa zetei bat egin behar dut, eta, bai? Ia. Bai, Andoni, egunon. Egunon irati, zer modu zaudete ondo? Oso ondo. Fresko apurtxo bat ontxe, baina oso ondo. Prest. Hemen fresko dago, Buf, 8 gradu, Denak agertu zaizkizu, ja? Bai, talde oso daukate hemen prest. Eta nondik igoko zarete zuek? Gu Lagrandik, ipar arpegitik ointxe tontorra ikusten ari naiz, eguzkia atera da eta zoragarri dago, Hor ere bai, ezta? Hemen ere bai, gu bagoaz la ruta del vino y el pescau, hola antzinako bidetikan. Peña del Castilloko gailurra itsasmailatik 1082 metro altxatzen da. Bertara igotzeko bi bide nagusitatik abia daiteke. Hain zuzen ere, gaur, gure bi taldeek ibiliko dituztenak. Lagrandik abiatzen denak, erdi mailako zailtasuna du, 667 metroko desnibel positiboa eta 4 kilometro terdiko luzera. Lagranen pare-parean, baina mendiaren bestaldean, hasten da Guardiako bidea. 7 kilometro eta 200 metroko luzera du, eta 800 metroko desnibel positiboa. Bi bideek Puerto del Toro izeneko bidegurutzean egiten dute topo. Egun polita aterako zaigu. Hor erdibidean elkartuko gara, ezta? Puerto del Toro da hori? Bai, eta bertatikan, ez da, klaustrofobikoa zara zu? Klaustrofobikoa ni? Ze ba? Mendira igotzeko? Leku berezi batera eramango zaitut, Andoni. Gero ikusiko duzu. Bueno, ia. Erki, gero arte, Gero arte, ondo izan. Agur. Bueno, ekipo, Andonirekin hitz egiten egon naiz, eta haien ekipoa prest. Eta zuek? Andaindik prest. Andaindik prest, ematu bi, baino ez da antzeman duzuen bi gehi bat. 3, atoz. 3 etorri dira. Gero Gasteiztik gure gidak, mendikan futboleraz. Eta hemen, zuek bikote? Arrasate. Arrasatetik. Bai. Ondo. Eta prest, gogotxu. Bai. Oso. Beraz, venga, ekipo, guazen. Venga. Arragoa, anitz, amaigabe eta koloretsu gisa definitu izan da Euskal Herria. Gaur zeharkatzen ari garen lur jori eta aratzauek, 1000 motatako horiak eta marroiak eskaintzen dizkiote, gure begi eta harimen gozagarri. Egunon, Egunon. Zer moduz, ondo? Begira ze politak, Hemen dauzkagu zain Lagrango gazteak, ez? Bai. Egunon, Egunon, bai. Ondo, zaldiena eta zer askotan egiten duzu edo zer da? Hemen duela ja mende batzu zeuen ohitura bat da, eta bueno. Lagranen eta zenbat biztanle daude gutxi gora bera? Gutxi, egun edo, gutxiago agian. Baina gutxi, baina onak, Hombre, hori noski. Juan Vallejo, egunon, Egunon, zer moduz? Eskerrik asko, etortzeagatik. Eta... Bueno, gaur xerpa ona daukagu hemen, Bai, bueno, motxila txikia ekarri dut, Zutako. Motxila txikia ekarri duzu? Bai, nahiko txikia. Ilusio handia egin, bai. Eta bere saludatzea eta horreta. Bai.
porque da olako mito bat, ez da mendizalentzako eta gainera referentzia bat. Euskal Herrian gutxi bezalako mendizalea da Juan Vallejo. Eta ez mundu osoko goi-mendiak zapaltzera, 30 aldiz baino gehiagotan joan delako, edo 8.000 metrotik gora, zeruan eta infernuan 9 aldiz tontorra zapaldu duelako. Bere merituen artean handiena, mendizale guztien errespetua irabazi izana da. Juan, ikusi duzu, zuek Gaxenbrunnen eguraldi txarra, baina hemen ona, Bai. Hemen nik agintzen dut eta. Bueno, azalduko dizu eta purtsoa gaurko plana, Cruz del Castillora igoko gara, eta mendikan bidean orkestu ezagutzen. Guk ez dugu ezagutzen. Zuk ez dugu ezagutzen, eta... Nik ere bide hau zuek ere ez. Estaldekoa ezagutzen dut, Andonik inbarduna, baina mendikanen ez inoiz digo. Eta mendikan zuek bai? Bai, guk pitan egin dugu, eta gaur 3. aldia izango da. Eta prest gutxu, bai. Orduan, bueno, gida asko ditugu, ezagutzen duzu bidea. Bueno, beste aipamen berezi bat ere egin nahi nuke, ze hemen gure artean daukagu, hementxe, nun dago? Ez dut, atzean, uste duzue, bera Ana Mujika da, eta ez dator bakarrik. Txakurrak nola izena du Ana? Datxez. Datxez, Ana itxu geratu zen, eta ikusten duzuenez itxu bai, baina ez etxean, Gurekin etorriko da mendira, mendizalea da bera, tarteka joaten da, eta Cruz del Castillo egon zara inoiz, Ana? Ez. Aurreneko aldie. Aurreneko aldie. Ba, bueno, gustatuko zaizu, seguru, Seguro baiet. Bueno, hortxe daukagu, gailurra ikusten duzuean gurutze bat, justu ezkerrean dago Puerto del Toro edo, eta iratian da, beste talde batekin dator, La Guardia aldetik dator, eta hor topo egingo dugu, eta gero gurutzera igo, eta gaur seguru lortuko dugula gailurra, gaur eguraldi txarragatik bintzat ez gara geratuko dugu gabe. Bai, izango itxakia. Oso ondo. Joango gara? Goazen ba, Venga, venga. Bueno, Juan, zuretzat ez dakit, hola mendi txiki hauek igotzea eta Gaxenbrunekin konparatuta eta, Bueno, hemen ere gozatzen da, Bai, ez da? Han baino gehiago. Beste modu batera, ez da? Bai. Beste modu batera, ez? Mendi ezberdinak dira, baino bietan gozatzen dugu. Aurtengo uztailean izan da azkenengoz Juan Vallejo Himalayaan uopeak espedizioaren baitan. Askorentzat gailurra eta gailurra bakarrik izaten da helburua. Juanentzat esanguratsua da bidea eta hara joateko arrazoia. Azkenengo espedizioan lorturiko dirua, esaterako, neuroendekapenezko gaitzak ikertzeko bideratu dute. Bueno, udan etorri zineten gailurra egin gabe, baina... Bai, aurten sorte txarra izan dugu. Gaxenbrun zen, ez da? Bai, Gaxen bat eta bi, eskalatu nahi genitun. Eta bueno, aurten goreldekin nahiko sorte txarra izan dugu. Ezinezkoa da eta goazen etxera, ez da? Ezin denean horretxi behar da. Mendia horbeti egongo da, eta bueno, ja... Bueno, lanbidez suhiltzailea zara, eta estedentzian zaude. Estedentzian ia urte pilo bat. Bai, 2000 urtean, mendiaz bizitzeko aukera bat ikusi nun. Eta estedentzia bat eskatu nun. Eta momentuz hemen nabil. Juan, zuri gainera mendizaletasuna etxetik datorkizu, ez da? Zure aita, Angel Rosen, Bai. Everest eta espedizioa eta... Nire aita eskalatzaile zen, bere garaian gainera oso eskalatzaile ona. Berestera egin ziren bi espedizioetan parte hartu zuen. Eta berarekin hasi nintzen eskalatzen. Araba hegoa izateko begira, ez? Ezpela, pagoa eta... Mikroklima moduko dauka, ipar arpegia delako, ez da? Kriston diferentzia dago, ez? Gero egualdera ikusten baldin badugu, dena siku-siku ikusten da, eta hau, pagoz beteta, ezpela ere... Hor eskalatzeko esan duzu, ez da? Eskalatzeko ego arpegian? Ego arpegian pareta luzea daude, eta oso politak, eta askotan etortzen gara gaitiztik, honea etortzkatzea. Etorri gera eta, ostras, hori Juan Vallejo da. Juan Vallejo mendian bada norbait, esan nahi dut, piole de oro daukan pertsona bat gurekin etortzea mendia, eta, egon gera pixka bat izketan, oso jatorra, eta
Eta, bueno, mendizale afizionatuentzat horrelako pertsona batekin esperientzia konpartitzea polita da, dudarik gabe. Kondairak dioenez, 7 sorgin bizi ziren hementxe, Arrespilonen inguruan. Haietariko 6 maltzur ospea zuten eta bakarra omen zen txintxoa. Bilarreko biztanleek, astien maltzurkeriarekin nazka-nazka eginda, haiek hiltzea erabaki zuten. Sorginen bila joan zirenean, hauek ikaraturik ihes egin zuten. Korrika alde egin zuten ziztu bizian eta hain azkar abiatu zirenez, haitzaren aurka jo zuten. Diotenez, hemendik ikusten diren 7 arrokatzaroiek sorginen gorputz arristatuak dira. Erreze, azten dira hauek jolazten. Ahí está. Bueno, begira, mendian dauden bitartean gustora, nik pozik. Hauek gustora atoz. Esaten badien mendira guazela berdin zaie. Ikastolara joteko gehiago kostatu zaie jik. Baina mendirako, pozik. Hala, Bueno, pagoia askuntza. ondo Arkaitz. Arkaitz, ikusituzu zaldiak atzean? Gero ibiliko gehala esan didate, Nahi dezute edo ez? Bai. Ui! Hori ze izan da? Tiro bat, bai. Eizatzen da. Oie, Mateo, Bai, isa garaia azten daia. Hemen arrakasta handia daukan jarduera bat da, basurdeen eiza, eta gero batez ere, gero ja udazken partean jau usoen pasaldia. Baina, bueno, lasai egon, ze hemendik oraindik ez da biltza, Por si acaso. Bai. Ananekin zatozu, ez? Bai. Bea asko ibiltzen da eta juten geha martxak egitea eta... Pozgarria, bai. Bera Camino Santiago eta dena egin do, tandenekin eta... Ematen do, bea ez dola ikusten eta etxeen egon badazala, hainbeste urtek eramateko hori indarra egon bada, ez dela fisik eta mental. Bai. Begira, hemen ezpelpilo bat dago. Ana, begira, erakutziko dizut, agian ez duzu ezagutzen. Hemen asko egoten dira. Eta batzutan basurdeak sartzen dira erdian eta esaten dute izariek, topatzeko hemendik sartzen direnean oso zaila dela. Hau da, enborra. Eta hauek egiten dira pizkat potoloago eta ikusi. Hemendik botatzen dituzte eta hortik esaten dute nahiko enbor gogorra dela eta ona goiarak eta hemengo aurtizautza hori. Egurrezko gauzak egiteko askotan erabiltzen da. Noiztik zaude horrela hitzu edo? Istripu bat eukinon, kotxena, 21 urtekin. Eta kotxeko kristal guzti sartu ziten begitan. Begietan. Bai. Eta handik, Itzu. Remember those walls I built, baby, they were tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make up a sound. I found a way to let you in, but I never really had. Eunitzen denbora piloa, etxetik gutxi ertetzen, da gero bastoiakin nahasteko kristona kosto ziten. Gero onzetik juntziren etxea, benga apuntau zaizan, afileutu zaiz, da bat abeste eta hola simitzen hotza juten, da gero voluntariatzokin, da bastoiakin juten itzen. Eta gero txakurrekarrin honen, ni bakarrik txakurrekin. Eta txakurra izugarrizko laguntza izango zen zuretzako, ez da? Arrezkeo, ibiltzen naiz gora bera alde guztita behakin. Berakin, ondo. Ana Mujika eta bere txakurra dutxez, Idiazabaldik etorri dira. Istripu bat tarteko, 21 urterekin geratu zen itxu Ana. Orain, bizitzen jarraitzeko indarra, besteak beste, mendian aurkitzen du. Hortik ikusi da zure semea dagoela, seme bat daukazula, bizitza nola aldatu zen zuretzako? Azidente eukin honen, noken mutil laguna, eta ordu neuken bildurre, ustea nahi, zateko itxue gehitu nintzen. Eta betik esaten ziten bere begik nerek izango zila. Eta, bildurrek juntzien. Eta gero ezkondu nintzen, 21 urtekin, eta semea gukin hon, hemen daien hau. Eta, nire gizonak asko landu ziten. Eta gero, gaixotu intzan,
gaixotasun batekin, 34 urtekin hiltzan. Eta gaitu nintzen, hori, itxue eta mutikoa urte bete eta 3 hilabetekin. Eta bakarrik, beste golpe handi bat, baina alare aurrea zeitu berra zeon, eta ia maskena da semengatik. Hori aurrera ateratzeko eta nola egiten zenun? Nahiko lanakin. Baina, nire amakin honitzen orduan, zitzen, da, 14 ziten, da aizpak eta... Gustatu zait ezagutzea, hori horrelako emakumeak, indartsuak diren emakumeak, beti dago ondo ezagutzea eta gainera, berak daukan kemenagatik, hortik ikasten da pilo bat, ez? Batzutan ez dugu baloratzen daukaguna eta horiekin ikasten da asko. Gero hasi nintzen beste lan bat hemen gukin dijona baita jon, horrekin mendia juten daola, eta oso ondo, txindoki eta izgorri, eta mendiak asko laguntzen dit. Deskonexio horrekin da, bueltatzen naiz, con las pilas cargadas. Bai, datzezek, tiratzen du pilo bat, Datzez hori polikiago, ez? Bestela hori markatzen dizu, Bai, jo. Zu galdera bat, hemen marka honek, zuhaitzetan agertzen diren marka honek, zer esan nahi dute? Batzutan agertzen diren marka bat, edo bi, edo ze esan nahi dute? Txuria eta gorria dire ibilbidea luzeak. Bai. GR esaten dana, gran recorrido. Eta gero, txuria eta horia da ballada batekoak, gero horreta recorrido korto esaten dana. Bai. Ekialdetik mendebaldera, eguzkiaren bidea bera bailitzan, Toloño mendizerrak Arabako mendialdea eta hego-hegoko lurrak bereizten ditu. Hegoaldeko maldak Ebro ibaiaren bazterrera heltzen dira. Iparraldean berriz, Pago lerdenek jazten dituzte mendikatearen maldapikuak. Urrutitik begiratuta, hemengo tontor ugariek, gailur ezberdinek, orekaz beteriko osotasun bat eta bakarra dirudite. Zemogu zurduri, hola sorpresagatik, oze? Bai, pizkatxo bat, bai. Apurtxo bat? Bai, ez dakigu zelan jungo den. Baina gogotxo, ez da? Bai, oso. Ilusioarekin. Bai. Ondo. Bai, pozik hartuko da, ikusten dut. Max, venga. Beste hainbat emakumeri bezala, Olatzi minbizia aurkitu zioten duela 3 urte. Eta bere istorioak zorionez, amaiera gozoa izan du. Baina honena, atxeden pixka bat hartu eta Olatzek berak kontatzea izango da. Bueno, Olatz, zer moduz orain arteko zati hau, nahiko poliki goaz, ez? Ondo zoaz? Bai, ondo, gustora. Gustora? Bai. Azken alde honetan mendira zu nahi bezain sarri joaten zara, ala? Ez, opera sustenetik lehenengoko aldiz natorrela mendira. Hori da. Bueno, zuk minbizia izan duzu, eta orain ja, esan dizute zer, osatu zarela edo sentatu zarela edo... Printzipioz, bai. Nire medioko esaten dagoen bezala, osatu diate gorputza eta entxe burua, osatu bio. Hasierako une hori, albiste hori jasotzen duzunean, ez da? Eta hori burua aipatu duzuzuk izan ere, ez da? Ze lan egin behar den, nola eraman zenuen hori edo? Nik etxien laguntzazko eukidot. Nire senarra betik egon da nirekin, lehenkoko egunetik. Horratzean dago gainera, horratzean dago senarra, Bai, lehenkoko egunetik. Eta askotan juten izan medikura eta esplikatzen dotzue, baina igual ez zara konstiente zer da bien esaten. Ostozula ulertzen, nire bintzat, geratzen zan, lehenkoko 2 egunak esaten zian apur bat zentratzeko. Bi aizpa ere badituzu, laguntza handian. Bai, handia, bai. Laguntza handia ez, hori baino askoz gehiago izan dira Ana eta Maite bere aizparentzat. Makulu, akullu, sendagai, nahi den guztia. Eta izango ez ziren gaitza gertuko ez, bere-berea sentitzen baitu benetan maite duenak. Ea, zer dioten aizpek. Aipatu dugu sorpresatxo bat, ez? Beste taldean, Andonirekin doan zuen aizpa, Olatzi zure aizpa, bikia gainera, ez da, Maite? Bai, eskisa da. Eta sorpresa segaitik, ze pasa zan?
Batez guk albotik ikusi dugu ebakuntza ostian bera egon dala holan oso goi, egon zan fuerte. Baina igual beragatik, zuengatik ere bai, familiagatik igual ere bai. Seguro da, beragatik da, bi alaba txiki dauzka eta, bueno, ardura handixa zan berantzat, ez? Eta horrek izaben olako goi mailako punto, ez? Postasunat eta gero golpera jetxin zan oso nahiko lurjota egon zan. Olatz da oso neska irekia, oso alaia, ez da gelditzen. Barritxua. Beti mugimenduan, ez da? Beti zerbait buruan, beti lanian, pentsatzen, zerringot asmatzen, gauzak asmatzen. Bai, eta gogorra. Eta azkenean, honek ez da ze harreman zenukaten aurretikan, minbiziaren aurretikan aizpen artean. Oso ona. Eta balio izan dizue, igual gehiago lotzeko, ez? Askobe gehiago. Gero horre, pizkatxo bat beste historizati bada gure amabe onjala abenduan 2 urte hil zala, ez? Eta beran falta horrek, askotan ama momentu horretan gehiago nabaritu da, ez da? Orduan olako kasuetan, guk igarri dugu hori, hirurok oso elkar. Eta kitxe, esok bat bezala, amana dela denbora gutxi izan, orduan hori supero barik eta beste bat ez da, iztonai, baina bada, bai. Orduan, behar duzuten prozesu bat, ez? Asimilatzeko, tragatzeko eta digestino itxiko. Nik uste dut, ala ere, honek gehiago lotu izan dituela bikiak eta beste aizpa ere bai. Hasieran, esan dute, etxekoei bai, baina lagunei kalea ateatze hori eta ze zaila den, ez da ze... Baina ez nuan nahi inoz jakitzia. Lanian esan nuan eta etxekoak eta beste 2 lagunei. Deitzen dutzunean berak esaten txarra dala, oso kurioso izan zen, ze bera egon zen ni animatzen zen, ni momentu baten, telefonuan gainera, lanian zauzela, ez dakizu nun sartu, eta haulako sustu hartzen dozu, berak hori somau zauen, ez? Ni pizka bat sustautan eguala, eta bera ni animatzen, ana, egon lasai. Bueno, eta gehien bat gaur mendira etortzearena, ez dugu aipatu gainera, aurra dagoen txikitxo hori, Nora, ondo? Bai? Eta gainera beste aizpatxo bat ere aipatu behar dugu, horretxean geratu dena, ez da? Nola izena du zure aizpatxoa? Izaro. Txikitxoa da, oin mendira honetara etortzeko eta, Bai. Eta zer moduzuk, amatxo horrein sendatuta ikusita eta? Pozik? Ondo. Ni beti beran aldian egongo naz. Bai, ez da? Laguntzen, Umiak ez dakit. Dauke holan zentzu espezial bat. Bai, eta asko lagundu, askotan ama geixori dau, eta holan sensibilidade askokin. Umiak guk hori ikusi dugu, ez da, amagan. Moldatu egiten direla, ez? Bai, hori da. Tokatzen zaien horretara moldatu, tokatu zaie hau bizitzea, eta... Bai, eta alako esperientziak ez da, disfrutatzeko ezin hobeak dira. Bai. Gaur bezalako eguna dira. Hori da. Ni gainean karakterra daukat, baina ontsa adibidez, etxean ezaten duten nik ez dutela txixo itxen. Eta lehen asko egiten zuen? Bai, Niratia moduan. Oxe, eske zue txiki ozadete, Eta orain ja gutxiago egiten du? Orain. Lasaiago dago, ez da. Beitu, ez? Baditu, minbizia baditu bere alde txarrak, noski, baina bere alde onak ere bai. Eta horri heldu behar zaio, ez da? Bai. Barkatuta, ze zusteko edo dakazue gailurrian prestatuta? Bueno, antza danez, olatz beste bide batetik doia, eta gu hemendik, ez daki. Bueno, hasiera bat... Maietz moduan zan ginen, eta gero ezin ginula. Eta sorpresa da, aldoela. Postuko da, asko gainera. Eta lortu alduzu izkutatzea zure izpari, Ja, sekretua. Ez dakit. Biek badugu alako... Atzo, emuzu arraro gehipiten zuztan orduan ez dakiz, gero jakin dugu. Badaukagu zalantza puntxu bat. Bai. Zalantzan afarizan daukala, baina baina zeinekin, ze ordutan, ez dakiz zer. Bai, galdera gehi egiten zitu. Bai, atzo galdera asko izan zian, bai. Bai, hola zuen artean, baki batek besteak ze pentsatzen duen, eta peligrosa da. Eta ederki dakiugu, gurietako batean bat,
Gezurretan, bai, zerbait eskutatzea. Orduan, sorpresa dena ez da inorreza izango. Gero galdetuko dio. Hori da, gero jakingo. Ea zer susmatzen ero ez. Mendi inguruko biztanleak mendiaren osagai dira, eta baita beraien ogibideak ere. Mendeetan zehar aritu dira ikaskinak paraje hauetan ikatza egiteko txondorrak altxatzen. Basoetako egurra ekarri, txukun pilatu, lurrez estali, eta ari zu emanda egosi ondoren lortzen zen garai batean ikatza. Gaur egun, ikaskinak desagertu dira, eta jendeari erakusteko jarritako 3 txondor baino ez dira geratzen. Bueno, orduan, hau da txondorraia osatua eta hoxe da, ez da, Judit? Bai, hirugarrena. Bueno, hau gelditu da pizkat hori, txiki egin da, baina, bueno, bai, horrelakoak ziren garai batean. Ikaskinak, ni beti entzun izan dut ez, ikaskinak eta, ez dakit, Tasio pelikula, eta beti gizonezkoak, baina zuk, zure amonak eta ikaskin gintzan ezagutu dituzu. Bai, nire amon batek kontatzen zituen oso historia gogorrak hemendik, pasatzea edo beste aldetik, kripandik, elurrarekin, gaua pasatu behar izatea mendian bakarrik, oso momentu gogorrak eta horregatik niretzat bai, beraientzako omenaldi bat, ez, bai, guztientzako, ez bakarrik nire aiton amonak, hemengo guztientzako omenaldi bat. Emakumeek eramaten zuten ikatza beste aldera. Gizonezkoek egiten zuten, emakumeek batzutan lagundu edo, baina gehienetan zen eramateko beste aldera. Gehiena Arabako Errioxa aldera eta eramaten zuten orduan. Bai, Arabako hori, Guardiarrira, Lantziego, Eltziego herri horietara, eta batzutan ere ez zutenean saltzen gertu, Biana edo beste herri batzuetara. Manduetan eta nola eramatzen zuten? Bai, zaldiak, manduak, bai. Beste aldera. Zeukatena, bai. Ia, igotzen dugun, Bai. Eguzkia. Geru, aldegu montatu. Bai, noski. Zulenengo ja? Venga, bai. Ez ni. Itxoin, txandaka. Ja txoratzen, ze gehiago txakurrekin eta jolaste izugarri gustatzen zaio. Eta bueno, ja zaldiak agertu direnean, biak pospozik. Gainera, oier geukidu aukera zaldi gainean ibiltzeko eta mendira igo da, montatuta, orduan, bere biziko plana gaurkoa. Ze, bia batera? Ostras, que peligro. Argazkia, Arkaitz burua moitu, hortxe. Eskarrik asko. Zorrigatik. Eta hor zer daukazute? Hor, daramagu ikatza eta patatak. Bai, betienik Puerto del Toro zen, Laguardiakoak igotzen dira eta egiten dugu bertan elkartrukea. Baina, ze kartzen dute Laguardiatik? Ardoa, ekartzen dute. Ona, eta zeiten dezute, hemendik barrena? Bai, bidea. Goian elkartu edo? Elkartrukea egiten dugu, bai. Ohitura polita hau, ez? Bai. Ongo bera gora, Laguardiatik etortzen diren ardoarekin? Bale, guazen. Guazen? Guazen, gora, ez dabil. Ke morro hor, Arkai? Nik ez da egiten hemen, zuek neskak badakizue trukea zertan datzan? Edo hemen gaur egun diruarekin ibiltzen gara eta baino gara jartan egon. Ez neski, herrian eta baita familian ere ezaguna da. Beira. Eta hemen gaur hartu dugu ardoa, bai. Prest etorri zarete trukerako? Bai, horixe. Ohitura zaharra eta bitxia da, eta... Eta mantendu nahi duzu ohitura hori? Lurralde honetan, bihasteriko jendeak, hause, ardoa igotzen du mendira, eta beste aldetik... Larranetik, patata. Patataren truke? Aber zenbat kilo patata eskatzea dituzuen, ardo botian truke? Nik ez da berdina balio duten, o ardoa preziatuagoa deno, ez? Hor, bakoitzan negozioa egiteko gaitasuna ere jarriko da hor jokoan. Gauza da hori, ohitura honekin jarraitzea eta manteitzea. Oso ondo. Bueno, jungo gara trukea egiten arduan? Venga, prest? Venga, martxa. Ardo eta Arrainaren ibilbideak Euskal Herria kostaldetik hegoaldera zeharkatzen du. Bide honek Lekeitio, Ondarroa eta Bermeoko portuak eta Oion lotzen zituen 17. mendean. Besteak beste Durango, Urkiola, Otxandio, Legutio eta Arabako Lautada zeharkatuz. Kostaldetik gurdiak abiatzen ziren arrain freskoz eta gatzatuz beteta. Hegoaldeko trukerako lehen gaiak garia, gatza, ospina eta ardoa ziren. Irati,
Apa, gaixo. Andoni, bai, entzuten dizut. Bueno, gu ja iristen ari gara hemen, Puerto del Torora, bertan gaude. Guri oraindik apurtxoa gehiago falta zaigu. 15 minututxo dugu eta berehala iritsiko gara. Oso ondo, hemen itxaroten adituko. Gero arte. Gero arte, Andoni. Iratiren zain egon beharko dugu Puerto del Toron. Zinez, leku garrantzitsua. Gune hause baliatu dute historian zehar, hainbat eta hainbat tratantek trukerako. Guk ikatza eta patata badakartzagu. Ea, Iratik zer dakarren. Juan, hori da tontorra ez? Hantxe ez, gurutze txiki hori eta... Ikusten da. Bueno, azkenean Trepatu behar da bizka. Apurtxo bat, ez? Bai, baina horreza. Eingo du. Kolpatu nau baina, oraindik libre daukat bihotza. Etorri zaite zer du eskua moixu gazta. Oazen biok bar Puerto aldera. Sinistu hangoa beste mundu bat dela. Handiki ezein beharrik ez da. Eta lehen aipatu dugun moduan, aurrean daukagun mendia, León Dormido da. Eta Berez izena la poblazion da. Eta bi asteritik ikusten da, jendeak esaten du lehoi bat dirudiela, baina nik ez dut inoiz ikusi. Nik bai. Orduan hori... Ondo behiratu bertzaile ikusteko. Eta izaskun zenbat hilabeteko zaude? Jano 6 hilabeteko la. Pizka gehiago, gutxi gora bera. Sorte pixka batekin agian bikiak dira, Ez doi ziurtatu gute, bat dago eta bat dago. Gaina galdetu genuen esan du, bat ez da, eta bai, bat. Osea, bat dator. Abenduako espero deu, abenduak 12 esan digute, eta noiz atera nahi duen. Nere lehenengo umia da, neska, alaba izango, eta Izaro izena garriko jo. Lehenengo biloba? Lehenengoa, bai. Orduan... Alaba bakarra dut. Oina nire zai. Orduen aurrenekoa. Ohitura hartu beharko duzu pardelak aldatzeko, ez da? Nekin, ez? Gaia da. Zer moduz igoera, ondo? Ondo, bai. Momentu batzutan, beste ritmo batian, ez? Azkenian, aurdun ez zaudenian bezala, baina, ondo, nahiko ondo. Pixka bat polikiago, ez? Ritmoa jetxi eta... Esateizue, 3 hilabetein arte, ez esan inorri, hor gomendatzeizue, ez ibili saltoka edo aerobika edo lako, korrika itear ez da, kirolik. Eta ordu nik ustez pixkat errespetua sortzen zaizua zelia ez zehazu bakarrik. Hori ikasiko dugu erizaintza ikasten ari garenez, bai. Eta, beste bigarrena bilatzen moduzu agian ikusten. Zuekin, ez? Nahi ez diate ez gainea komendatzen dute. Kirol pixka batik, gorputza aktibatu, betire, zure gorputza ezagututa eta zure tamaina. Ezin danean ezin da, baina aldan bitartean tira. Eta ordunaldia zer moduz? Primeran dihoa. Moengoz, dana oso ondo, zindet kexatu. Pixkat batzutan kexatzen naiz. Normala. Aprobetxatzen naiz lo justo. Hori da. Mimo batzuk hola eskatu eta jazta. Egia esan suerte handi jaukitzen nahi naiz, oso ondo. Zindet kexatu. Hasieran eukin ditu nolako, gorputza aldatzen zaizula eta deseroso zaudela, baina bestela primeran dijoa. Dena ondo da hola esan diguten, nire ondo sentitzen naiz, ia da, nekatuago, pixka bat larrago, zapatilla lotzia ja gehiago kostatzea, olako gauzak baino. Ez, primeran, ezin dut kexatu eta guztua, oso guztua. Neskak, nik uste dut honena dela hemen geratzea zuek, zai? Bale. Eta beste taldearekin topatuko gara, eta adi egon abisura eta dituko dizut, bale? Eta salduko zate, ze horrengo da olatza, bale? Venga. Bale. Ontxe arte, ikusiko gara. Entzute ezbe? Bai. Txistua da, ez? Hauek, gainera, guardiatik gora aldapa hundia dago, ez da? Apa!
Bai, bueno. Maztuten gara beti guta. Eixo, Zer moduz? Izaskun, ez? Zer denbora asko zai, haupi. Poliki baino ondo. Bueno, Irati, Ana, Lagrango alkatea eta bere alaba, Gero, ikusten zu Juan ezagutuko, zu Juan Vallejo, ikusi zu? Ai, ba, Juan, ez zaitut ikusi. 8.000 mendizale, bueno, Irati, Lagrango gazte hauek, esan dute, bueno, gu zehoze daramagu, baina orain, argitu ikustu. Zer bakasuena, hori da. Zakua eta nik usaina hartzen dut, ez dakit zer ote den, hemen... Ea ba. Ederra, Hemen daukazuen Lagrango ikatza. Lagrango ikatz persiatua. Daukazue. Bueno, guk ekarri dugu, trukerako produktua, ez da? Zerbait edateko. Bai. Hemen badaukagu... Bueno. Betza. Pues ez dakite. Botella baka... lau. Bai, bueno. Amaiketako egiteko zain egon gara, bokata jateko, baina... Hori ikatza eta ardoa, ez dakit nola egiko zen truekea, ez dakit zenbat botilla, zenbat ikatz kiloko... Lau botilla zakua zuek eraman eta gu ardoa. Zuek gero egin zua eta txuletak beste egun batean. Txuletak egiteko, bat egit, igual eramango dugu baten bat, Txuletak egiteko? Ez. Oso ondo. Bueno, trukea egin orduan? Bai, gu konforme, gu bati, bai. Guk zeiko ikatza egin? Trukea bai, baina orduan soltatu botellak, Bueno, handenera da, zuretzako ez da izango, Zu merezi duzu gehien. Zuk ezin duzu hori edan, Zergatik ez, dauk alkola. Alkola dauka. Baukagu zabaltzekoa? Ba, ni nau super urduri. Aber, ze moduz dugu zutetzen dandana eta... Baina, golatza, ondartengo data. Baiet, zelar ondartengo data. Ana eta Maite ez bezala, olatz ez dago batere urduri. Eta normala da. Oraindik ez baitaki gaur ze momentu berezi bizitzea egokituko zaion. Ez usteko ederra hartu behar du. Irati, esan didazu hauek, biski hauek, baina zuen nongo zarete? Gasteiztarrak. Gasteiztarrak, konforme. Ja. Eta beste no... Bai, andoin diken... Izaskun. Hori da. Erdunak zuek zaiontzeate igual, nire kulpati pixkat. Lasai, mendian beti egin behar da hori, Azkena jartzen berrimo, ez lehenengoak. Bestela, Juan, bialiko dugu Lagranera, pintxo batzuk ekartzera gaur. Eta buelta da dira. Eskertu behar bereziki, gure herrimora joatea Juan zuetza meritua da, Bai. Bueno, eta zein beste... Talde guztia horrendik ez da iritsi. Oain di falta da bakarren bat. Bai. Atzera gehatu dien Bai. horiek, ez da? Pixkanaga. Nahiko mantxo igo gea, baina hala ere, Ana, zuzen boz modatu zara, ondo? Bai. Ondo? Baina zakurra, zakur horrekin tire egiten dizu horrek, Da zu, olatzen buz? Oso posik, ondo. Ondo, Gustora, bai. ondo gorputza ondo sentitu duzu, eta igandero errepikatzeko moduan iaia. Bai. Berriz etortzeko moduan, bai, familiakin. Niri, ezagun nahi tezete zure horpegia. Ezagutzen duzu? Bai, ez dakit, nungoaz arrasatekoa. Bueno, guazen, poliki, bale? Astiro, zizela kontu. Venga, poliki. Ez dakit, badaukazu la... Biski badaukat. Biski badaukazu, igual... A ber, ekipo! Igual, hori izango da? Hauek zure bi aizpak, eta bizkia zein dan badakigu. ¡Qué fuerte! ¡Ana eta Maite! ¡Ai! ¡Qué tampoco! Bueno, telebizan trampa txikiak egin behar dira, Egixe esan da, guk pentsatzen ginuen bazekixela zerbait, baina egixe esan da ez da izan hola, orduan uste dut azkenean gu beharritxuta gelditxu garela. Eska bai, suposatzen zen junbizala tarairu egunetako... Baina beste aldiz aldatu dut. Claro, esateran, desde luego, gainen botateitzu dute, kotxau, zaran Jesus, olako etxe hori zaukan gogoa juteko lagunekin eta hor botata utzi dute. Da zu ganazea izaki jarri duzu, ba? Bera Maite da. Bai. Eta orduan, gaur pixamonak ere gongo nintzen eta bazin nintzen etorri. Eta etzen neuki afaririk? Eta pixamonik ere ez? Sorpresa! Ezin gara jun. Niri sortau jate gauza bat, Anari beste bat eta bakarrik junbiko zara. Jo, bazalako faenia ez da, bai, ba. Baina holan sortu da eta orduan sorpresia da, ez gaitxuela espero,
Eta tontorrian edo bider dixan, behar, zango zaula sorpresa. Hemen gaz. Bueno, Maite, Ana, Olatzek kontatu digu, nola zuek laguntza handia izan zineten, ez du nuke aztu nahi, bere senar Maitea ez dauka saltzeko, ez? Nolako laguntza eman zenioten eta ematen ari zaeten oraindik ere, ez da? Ez dakit Tomas ez duten ikusi malkotxo batekin, Pentsa hoin jat. Bai, hola. Bai. Berak... Gogorra izan da bidea, baina... Berak esaten duna, ez? Batez ere, zu bezala hor gaixotasunari aurre egin diotenak eta aurre egiten ari direnak eta hori indarra emateko eta... Utetzen dala. Hori da. Poliki eta egunean, baina aurrera botatzen dugu. Jakinaraztia beraken gauzela, ez? Onerako eta txarrerako. Hori da. Bueno, ospakizuna egiteko dena daukagu, ezta? Ardoa, ikatza, txuletarik ez, baina musika, familia elkartuta, jo ezak berriro patxi, Ez genuen inondik inora espero, Iratiri esan dio, Irati ze ondo gelditu zaizun, zatik sinistu indizut, zure, badakazute antza edo ezagut, eta oso, benetakoa gelditu da, oso polita. Neri sorpresa ikaragarria iruditu zait, gainera emozionatu naiz. Zube, bai. Badirudi, hori, gauza hauek gertatzen direnean, malkoei eutxi behar diegula, negarrez esazteko. Jo, dia historia, unkitza zaituzten historiak. Olako, gaixotasun bat tarteko eta azkenian ikusten, hori ez, inguru tokatzen dizkigunean olako gauzak beti gaudela prest besteengatik gure partetxoa edo jartzeko eta nik uste beraiek azkenian, hori esatzen ez zekatela gogo asko telebistan ateratzeko, kosta egitea baino gero aizpangatik eta sorpresa emateko, politia izan da. Politia izan da batez ere bere arpegia ikustea, Olatzen arpegia, ez zula espero. Gero esatezune, nire harraitekoa naiz baina ez zaitatea, baina ez, politia izan da, oso politia. Bai Ana eta bai Maite dira, momentu honetan nire gizonakin batera dokatenek gauza garrantzitsuena. Bueno, markatu baino, Tira, ia denok elkartu gara eta orain ardoa zabalduko dugu eta orduan mokautxua, Amaiketako goxo bat egin, ze gero gurutzea... Amaiketakoa ez zait bat ere gaizki etorriko 3 aizpagozo hauekin bizitako une hunkigarriak eta gero. Aurrera begiratuta, gainera, oraindik asko daukagu gaur bizitzeko. Andoniri leku ilun, estu eta klaustrofobiko xamar batera sartzeko hitza eman diot. Eta egia esan, pixka bat ikaratzen hasia naiz. Bueno, Juan da, Andoni, ze? Zer? Igual martxi marko gu, basoruntz. Hemengo plana nahiko lasai ikusten dute, baina gu. Igual honera martxa bai, hor dauzkagu zai patxitan der, osea que... Ia Juan pixka nekatzen dugun eta eraman nire motxila. Bai, hori zago dizu, motxila gabe etorri zara, ala? Bueno, patxi handiz, zuek dakizu honen berri, ez da? Zuek aurretik mesedez. Bai, gabitxe bidea. Hala, zure, bai. Bueno, ekipo. Jo, Gero arte, mira ze ambiente gozoa dakaten hemen, ukelele eta guzti. Agur. Kobazulora iritsi nahi, bai. Ez da erreza ordea zorioneko leizezuluaren sarrera topatzea. Ez dakit, patxi gauza izango ote den bertara eramateko. Eta ez galtzearekin konformatzen hasi naiz dagoeneko. Jode, aurkitzeko hau, Ibili zinen, desente denbora Kobazuloa bilatu nahian, ez da? Bai, 6. aldian izan zen hori fortuna hori, ez? Eta ni hemenengoen, eta esan nuen, igual hortik izango da, da bapatean, da zaunka hori azezen txakurra, da tal, agertu zen kriston aparatua. Basurdea hortik. Bai, eta nik hartu nuen adarra hori, eta rarrarrarra, eta hortia ikusi nuen Kobazuloa. Basurdea, 2 segundutan, pum, desagertu. Bai. Ja ba, oazen. Hemendik. Hortik ez, bai. Polin fresko, nabaritzen apila bat. Etortzen da, aire, hola, ja. Hemen da Sankiliz Kobazuloa. Polita bidea, Oso polita. Ez nuen ezagutzen, Zela baldapa. Ara. Uala.
Freskotasuna, Pasa, zelako polita. Orain ulertzen du freskurarena, ez? Bai. Hau da sankiliz. Sankiliz, kogazur ba. Baina hau naturala da? Bai, naturala. Bai, Bai. Ba, orduan frontalak eta ez da? Bai, jarriko dugu. Irati ze hemen pasu batzuk egingo ditugu? Erakustea nola iten dan? A ver. Bauka, gogazu ikusteko bez, hainbeste eskalatzen dira. Bai, hortik arrasi behar zu, Hemendik hasi? Bueno, hasi daiteke, baina hemen pixkat... Jo, hortik hasi daiteke. Bai. Hemen koltsoia ez da jartzen, bazpada. Badago, pixkat. Badago pixkat. Seguro? Antrampa pixkat ditu baino egin. Ja. Hola. Hangari gabe, katu hangari gabe nagota. Oain bai arma ematen duzula, Bueno, ba horrela zu beste alderaino eta gu kogazurotik, Hau da, zan despistatzeko pixkat klaustrofoian asuntoakin, ez? Bueno, esango dizut. Eskalatu dut apurtxo bat, beti arroka bat dagoen tokian eta gainera erronka bota idate, joan hasi da pixkatore galdezka eta auta beste, eta, bueno, pixka zintzilikatu naiz, eta, bueno, heldu naiz apurtxo bat, eskalago gutxi, baina bai, harriari heldu dio dela esku egin, da zintzilikatu naiz apurtxo bat. Ze, goaz edo? Venga, goazen, ez? Poliki ze bestela animatuko zara? Ni uste dut deskantxito, Bai. Zai, pixkat ola azkenian kosta gintzait. Oso gutxi falta dela animatu. Ja, bai, baina, igual paradita ingoet. Kompainia ingo jazu, ez? Pixkat tokatu zaizu. Ni ere bai, lagranera noa, zaldiak gora ezin dute... Egia, hoiek. Ezin dute igo. Venga, gerarte. Oro, bellota. Bai, hori da. Gerarte. Ja, Patxi, zu aurretik mesedez. Venga. Kontuz buruarekin. Bai, kontuz, Bai. Venga. Bueno, hemen dago... Pauso bihurri hori. Bai, hemen motxilak kendu behar. Ja. Orduan, nik pasako naiz. Hartuko ditut motxila guztiak eta pixkanaka pasatuko gara. Oso, ondo. Ni igual azkena pasako naiz, Venga, Andoni, tira. Bai. Wow, estua da hau, Ez animatu hola gainera. Ez da daukatola klaustrofobia aguda, ez da oso grabea, baina ez ezkit gustatzen toki itxiak eta txikiak, ez ditut atsegin. Osa, pasa behar banaiz, zulo txiki batetik pasa, bale, baina egon, ez. Gaina konpainia dauka, txakurra. Orduan, niri eman motxila. A ver. Ni gaina paraka motxakin nago eta. Venga. Venga. Nik klaustrofobikoa naiz da hemen daukazue, denbora guztia motxila pasatzen, Beste bat dago? Bai. A ver, kontuz unokin Andoni. Venga. Zer moguz, Andoni? Ondo, estua da hau, Bai, benetan, poli. Ni zabala. Venga. Hola. Bueno, Andoni pasatzen bada eta Juan pasatzen badira, ni uste dut lasai pasatu nahitekela. Saietuko naiz. Betu. Pasatu naiz. Da, emestarako izan, ez? Ez, askotan da gehiago paranoia dena baino, baina azkenean kobasuloko esperientzia izan da uste baino hobea. Gainera, pixkat aurre egitea beldur horri eta matu indarra, eta bueno, urrengorako beldur gutxiago, segurazki. Bitu tximeleta pilua, bitu. Poli, ez dakiz tximeleta mota da, baina... Ura da hor, bitu, bestalaktitak hor ura. Venga, Patxi, hala. Bueno, hor ja argia ikusten da. Kontuze, harria dago, buf. Hemen epela, epela. Epel, baina hemen, ia bero, Bai. Horre hongo ziren, zenba gradu, 15 barruan, Ba, hortik ja ikusiko dugu gailurra hor dago, hor ikusten da? Ba, zuaitz artean somatzen da, zer. Ja. Ematen du, kasakriston dagoela, baina ez. Patxi zu lehenengo, Venga, bai, Josen. Ez nuen ezagutzen kobasulo hori, naiz eta askotan egonda naiz hemen inguru honetan, baina ez nuen ezagutzen, eta bueno, polita da, ez? Beste bazter berri bat ezagutzea, eta bueno, polita.
Hau, pana! Venga! Oetik geiki eta oraindik ametzetan ezin Ba, mendira igotzeko zapatiak ezin dira estrenatu, bueno, 3. aldia, baina... Venga, haupa, tirita, eta eutxu goiari. Zemina handia neukan. Baina hori, tirita batekin eta gailurrera. Venga, ba, euskalduran gara. Aionezka urdina, astronauta kuadrilla, putzekin eta airera. La, munduan zehar bira, lurreratze garbila, goazen nau marraztera. Animo, venga! Animo! Zauria, zukan aizpak. Eske zauri txiki bat agertu zait, gorkatilan, baina beno. Hemengo irudiak ezin hobeak dira. Alde batetik Araba Errioxa dugu eta beste aldean Lagran eta paisaia txundigarriak dira. Igoera astuna izan da benetan, baina merezi izan da, ez da, ze paisai politak dukagun. Eta hemen tontorrakin kurutzia dukagu, historioren badauka, nahiko berezia edo zer? Bueno, badauka bere historia, ze tontorrean horretan Euskusionista Manuri Dierrek Lagranekoekin elkartuta ziren eta omen zegoen hemen gurutze egurrezko bat eta aldatu inbar zen dana zegoen ondatuta eta bien artean jarri zituzten gurutzea eta buzoia eta hori. Zelan egin zen aldaketa? Bueno, aldaketa kostatu zen, hasierako klubeko bazkide bat, Isidro Salazar, berak egin zuen bere tailerrean Gasteizen, herriko jendearekin eta elkarteko bazkideekin, banatu zituzten sama eta hori, eta igo zituzten tramankulu guztiak, eta gero hemendik gurutzeraino eraman zituzten pizkanaka behar zuten bezala. Larun batean bukatu zuen, eta jaigandean etorri ziren udaletxeko jendea, bazkideak, herriko jendea. Zenbat pertsonak igo zuten gurutzea edo? Bedenkatzera gurutzea eta hori apaizarekin eta guzti, bildu ziren 200 pertsona baino gehiago. Lagraneko udalak oparitu edo eman zizkioten partaileaik ardoa, ogia eta olibak. Ohitura zen garai hartan, eta zuzia bota zituzten, txistulariak, dantzariak... Jai bat egin zen, ez? Jai bat egin zuten omen. Olako historia entzun da ostean, igo egin beharko dugu, ez? Mendira edo tontorrera. Venga, ia ikutzen dengun gurutzea orain. Argira itzulita, mendian goragoaz berriro ere. Leizeko freskurak atzean utzita bizi-bizi. Altuera dezente irabazi dugu dagoeneko. Beraz, gailurrak ez du urruti behar. Gailurra ikusten da, ez da? Gailurra hortze dago. Hor dago. 5 minutu falta dira. Bai. Hori Cruz del Castillo, ez? Bai. Eta bira, anatzean ere baditugu... Palomares. Palomares, zein da? Etxekoa ez? Bai. Etxeko hori? Gero hori falso Palomares. Bai. Eta Juan, zubi gozara Palomaresera eskalatzen? Bai, horre goldean daude bide pilo bat, eto... Baita ere egiten da Palomareseko arista, oso polita da. Bai. Eta leku hau, aitzezkala egiteko leku zoragarria. Zoragarria, ezke bidez beduta dago, Eta beti eskalada ego isurialdean. Askotan gertatzen da hemen, etortzen da, odeiak etortzen dira, eta hau da azken esia. Eta hemen gertatzen da bollo deitzen dena edo, orduinan oso nabaria da, baina hemen lainoa dago, eta gero, behan, Laguardia aldean eta ditzi dute, sierra, txapela edo bollo, ez? Hor jauzi bat ematen du. Horregatik ezetasuna mantentzen da beti hori halako vegetazioa, ez? Horregatik dago baso hau hemen, ez? Ez beste aldean mahastia daude, baina hemen pago ederrak eta... Eta aginak ikusi ditugu, begira, hau agina da. Hori agina, bai. Agina, eta oso gutxi daude, Palomaresen omen daude erraldoiak, ez? Bai. Zuhaitz hau garai batean, adibidez, Gipuzkoako armarrian, 3 zuhaitz daude, eta aginak omen dira. Garai batean aginak piloa zeuden, agina da leku asko daude, baina gero zura oso gogorra zeukanez, erabili egin zuten, eta orain aginak hemen, aginak. Hau amesterik ez. Bai. Bai, azkenengo txampa, ekipo. Bai, goazen, venga.
ondo. Handigo beto, lasaiago, Apa, zer zoratz? Ondo. Jo, behitu ze, irati, Jo, eura... Logroño da, ezta? Jo, bertatik bertara daukagu, Bai. Hemen Arabako Errioxa... Orduan, hemen zer garia eta gara-gara, eta gero bestea mahastia da, berdi hori. Dena mahastia. Bai. Handa hone parke eoliko hori? Hori Meano, hori Nafarroa da, ez? Bai, Bai, azken herri hori da la población, es Meano. Gero beste bat oso berezia horko aintzira horiek hori La Guardia ondoko aintzira dira. Gura ez dakite gatza den edo zuri-zuria dago, ez? Baina zehoze berezia da lekura, ez? Bai! Zaskun! Aupa! Falta botatzen nun? Ja. Guratu du baino. Aupa, Itaskun! Gaurkoa da berezia, ez? Azkenian ez zaude zure euneko eunian, eta orduan ere, gauzak ite dituzu beste martxa baten, ez? Paseotxo bat inda, goraino iristezta naiz ez du inporta. Azken txampa! Bai, Txapelduna! Bueno, azkenian, Bueno. Aitxari esker zer ba, zer? Hor gelitu geha eta ze, hemen gelituko geha ze, eta venga, guazen gora, animatu. Parada eta parada arten. Ja. Baina, listo. Gaitasun aldi makazu mendia juteko, pasiatzea juteko, igeritea juteko, beti ere zure gorputza entzun da eta zure gorputza erantzun da, nik uste ez da hola arazoik. Bueno, zer? Nik lehena aldin dugu presaka. Neukan zuretzako opari txiki bat. Txikia gainera. Txikia gainera. Polita. Beito! Gailurra! Bai, Bueno, oroitzapen polita izan dezazun, Gogoratzeko. Jo, nun espero, beira ze polita. Zuten sorpresa eta recuerdo polita, izarontzako lehenengo oparia. Bueno, nik uste dut honena izango dela zu hemen geratzea. Ze tontorra ez da ipa, Igual nahikoa indeu gaur, Igual nahikoa indeu. Eta orduan besteok hasiko gara multzoka. Ez da ipa, 10-12 bat edo, multzoka gurutzera eta jeitsi, ze leku estu xamarra dagota, Konforme? Ana, ni zurekin bukaeran, Bai, beste bat utziko dio horrena joaten, beraz, hasi, dozena bat eo Lagrango gazteak eta zuek eta venga. Hasi igotzen eta gozatu gailurraz, Hala ba. Bertan dago eta. Beldurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzki arteloian atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldur ezenik. Gailurra! Aljantzeztu ez duen obra honetan. Kriston pozik. Sentitxu azaina beste bat egin dela. Beste azaina bat. Hirugarren gailurra izan da gaurko hau. 3 mendi, 3 tontor, 3 egun pasa, 3 mendizale talde. Ezberdinak denak zeharo, baina ondorio bakar batera garamatzatenak. Mendian, errazago zabaltzen dugu barrena. Mendian, xamurrago kanporatzen ditugu sentimenduak. Mendiak gizakiago bihurtzen gaitu. Gure txikitasuna handi sentiaraziz. 4. gailurrean ikusiko dugu elkar.